joan den ikasurtearen amaieran, LAB sindikatuak lan osasunari buruzko inkesta bat egin zuen kolektibitateetako langileen artean. 700 langile inguruk erantzun zuten inkesta, eta euren laneko arrisku nagusiak zeintzuk ziren adierazi zuten. 81,6%-entzat zarata, 63,1%-entzat mugimendu errepikatuak, 60,8%-entzat jarrera behartuak, lan erritmoa 41,3%-entzat eta azkenik 42,4%-entzat arrisku psikosozialak. Nabarmentzekoa da langileen 27,5% soilik egon dela bajan arrazoi horiengatik, eta horrek azaltzen du sektore horretan prekarizazioa dela eta gehienak ezin direla medikoarengana joan baja eman dezaieten, eta beste sektore batzuetan orokortzen ari den bezala medikazioaz abusatzen dutela lan erritmoa jasateko. Horregatik mobilizazioa egin du LABek Bilbon, Eusko Jaularitzaren egoitzaren aurrean, langileen osasuna jokoan dagoelako salatzeko. Hezkuntza saila, Osalan eta kolektibitate enpresei exigitu diegu langileen lan baldintzak hobetzeko beharrezkoa neurriak martxan jartzea. Horien artean, osasunaren ikuspegitik ratioak kontuan hartzea, konpromiso hartzea Osalaneko teknikariekin ad hoc azterketa bat egiteko, enplego duina eta kalitatezkoa, Euskal Autonomia Erkidegoko segurtasun eta osasun plan estrategioetan langile horiek pairatzen dituzten enplegu eta lan baldintzak kontuan hartzea, eta prebentzio aleginak areagotzea, eta enpresen gaineko kontrol handiagoa, erregistroak egitea eta jarduera hori egiten duten enprese kontrola eta jarraipen ekintzak areagotzea.